Honek ezin du honela jarraitu. Kriptomonedak desagertu egin behar dira. Hauekin amaitzeko bi aukera daude. Batetik, Txinaren eredua hartu dezakegu eta kriptomonetak ilegalizatu. Baina hau mundu osoan egin beharko litzateke. Beste aukera errazagoa da. Kriptomoneta handiena, hau da, Bitcoin suntsitu dezakegu bezeroen 151 edo gehiago lortuz, eta transakzioak faltsifikatzeko aukera eskuratuz. Honetarako, soilik $5.000 milioi beharko litzake. Beraz, egin dezagun bat eta ekidin dezagun hondamendia.